Bi urteko etenaren ondoren, aurten bai, aurten kaleko bizitza berreskuratu eta Pentekoste jaixak beti bezala ospatzeko aukera izango dugu. Eta azken urtetan makal xamarra izan ditugun animoa genditzu eta kaliak alaitasunez betetzen da gonbidatu nahi zaitxuet. Jaixak berreskuratzeekin batera, egun horretan ohikoak dien ekimenak be izango ditugu aurten. Eta tartean nola ez, jaixe hasiera emongo dotzan Bitoren Eutxoren jaitxe ekitaldixa. Honezkero aukeratu dago jai batzordiak zeinek botako daben hasierako etxaflerua. Eta aurten urteurren borobilian murgilduta dagoen elkartea izango da, Aspaze. Oin dala 50 urte, inklusinua hitzez bakarrik ez, ekintzez be, eitzeko helburuarekin konprometiu eta sortu zeben Aspaze Gipuzkoan. Hori eta Aspaze, konpromisua. Elkartean sorreran, ausardixaz jokatu zuen pertsona horrei esker, eta 50 urte honetan, gure herrixak pertsona guztientzat bizilekoak izan daitzezen, hitzetatik ekintzetera pasadien pertsona horrei danei esker, emon ditugu aurrera pausoak inklusinuan. Bidia ondio bukatu espadogue. Bergaran erabat errotuta dagoen elkartea Aspaze, egunero lan itzen dabe Osirondoko eguneko zentruan eta Ibaiondoko eskolan, eta herrixan itzen dien ekimenetan aktiboki parte hartzen dabe. Aurten bertan, udalak sustatutako Bergara 2030 egin herrixa plan estrategikoaren partaietza prozesuan adibidez, korrikan bueltan edo azokako dinamizaziorako ekintzetan. Zorionak Aspaze eta eskerrik asko egunero itzen duzuen lanagatik. Dano jaitxetarako gertu, ondo pasau, eta ingurukoekin partekatu, alitasun eta bizipoza.